Gogoan baduzue, hitz egin genuen katalanentzat egin ziren kartzela eskariez, eta nola une oro Kataluniako independentisten eskariei erantzuten ziren Pedro Sánchezek esanez, beraiek justizian ez dutela esku hartzerik. Eta nik esan nuen, nahiago nuke ala balitz. Bueno, hau da adibidea. Esku hartzea dute, izendapenetatik hasita. Eta beraz, esango nuke, inoiz ez dudala kasualitatetan sinistu eta orain ere ez. Akordio hau iritsi da. Sánchezek itxura eman da gero Casadorekin harremanak hausten zituela, handik eta oso egun gutxitara, eta epaitegi gorenak hipoteken inguruko erabakiak kaleratu eta oso egun gutxitara lesmes bera dagoeneko zalantzan zegoenean. Lesmes aldatu eta martxena jartzeak hori aldatuko balu bezala. Aldatzekotan ziren gainera. Azkenean arazoa baita nola aukeratzen diren epaileak eta zerren zerbitzura dauden. Eta hor dago arazoa. Ez daudela herritarren zerbitzura eta legea betearaztearen zerbitzura, baizik eta hor jartzen dituzten eta beraz boterearen zerbitzura daudela. Eta niretzat hori da benetan larria dena. Bueno, esan beharrik ez dago guri ez digutela deitu, baina seguruenera badakitelako zer pentsatzen dugun, horrelako akordio eta kromo aldaketez guk ez dugu parte hartuko horrelako gauza batean, ja gaurtik esaten diot, ala jakin nahi duen orori uste dudalako onartezina dela. Eta gero, bueno, beraren ordez beste bat jartzea orain epaiketa eramateko, bueno, antzera, azkenean. Eta zenolako aurreikuspenak egiten diren epaile bakoitzaren perfilaren arabera? Bueno, progresista aurrerako jaute den, edo danak daude Espainiaren... Progresista moderatua esan dute gaur, eta ez dakit hori nola den. Edozein kasutan danak daude Espainiaren batasuna defendatzeko, beraz Kataluniak daukan bere buruaren jabe izateko borondatearen aurka, eta beti esan izan dut, horretan PP eta PSOEk ados jartzeko ez dutela inoiz arazorik izaten Madrilen, eta beraz, bueno, betikoan, ez? Aldatu behar dena hori da. Nola izendatzen diren epaileak zeren arabera. Ze, klaro, Podemos ere sartu da, negoziaketa horretan, bokalen negoziazioan sartu da. Gero esan du ez, emakume bat jarri nahi izateak ez du justifikatzen. Benetan emakumeek euki behar dute, euren irizpidea eman dutela. Baina benetan emakumeek euki behar dute, beraien profesionaledadeagatik beste edozein pertsonak bezala epaile munduan aurrera egiteko bidea, eta hori da ez daukatena, berdintasunik eta parekidetasunik ez dagoelako. Eta horrek ez du nahikoa justifikazio ematen, hor kromotrukak eta horretan sartzea. Azken batean ari zara sistema dagoen moduan, nolabait ere justifikatzen eta zu horren parte bilakatzen ari zara, ez?